ikusten da. Etorkizuna prestatu biharko antolatu gure ardurak izaten dira. Oraina non ote da, gozatzeko aukera, da bizitza bizitzeko zoramena. Gerokoa uztazu, egin beharrak ahaztu, egin zazu gustukoena. Orain da, zure garaia, aurrera eraman, asmo guztiak ez utzi, edonorenpe, erabakiak zure esku daude. Orain da. Ikasketak oinamaitu lanpostu finkoa bilatu bizitza antolaturik dugu. Baina eskara erromotak aurretik programatuan askatasuna ere behar dugu. Oraina non ote da, gozatzeko aukera, da bizitza bizitzeko zoramena. Gerokoa